izan ere, irudi hauetan ikusiko dugun mutila, hause, aurki, angula biltzera joatekoa da, ze oso gerzpanago iluntzen duenean, angula biltzera joaten da, angula garrapatzera joaten da, eta gaur San Sebastian eguna izaki eta angulak etxe askotan ezaki jango ziren, baina etxe askotan mintzat aipaga izan diren egun honetan, angula biltzailea gurekin dugu. Olivier Azage. Agur, Olivier. Gero joan behar duzu, angulak biltzera? Bai, gauntan. Gaua eroriko delarik berriz joango naiz arrantzarat. Arrantzara joango zara, hartzaleko 6 horrenetan edo? Bai, hortik, bai. Aha. Eta angula asko harrapatu duzu aurten? Aurten, bai, momentuko goitik gora bera 100 kilo indut. Eta konten gira, aspalditik ez genuen hori ikusi. Badugu arrain pixka bat, 1980 urteko bezala. Bai, Goitik gora bera, bai. Eta badugu sasoin astapenean ukan dugu arrantzakonak, ikusi dugu 20 kilokoak. Eta nik nuen behin hori ikusi, eta kontent. Pozik gira hori ikusi, jakin behar da zientifikiak erraten zuten 2014ean normalki ezen gehiago izango angularik, eta iduriz ez dute arrazoina. Ez dute asmatu eta angula dezente bildu duzue, eta horregatik dira aurten merkeago, ez dakite begiratu duzuen, Pako Aristi, Inigo Zabaltza, zematean dauden. Pako Aristi zuri begiratzea dizut, azpeiti arrazarelako, eta San Sebastian egunez, badelako usadioa, ez? Urrestintara nahi, Bai, barkatu. Gertu dago, baina ez da gauza bera. Bai, arrazoi guztia duzu, bai. Begiratu alduzu ez, ematean dauden angulak edo? Ez, nik ez. Nik haitxu dut behintzat. Bai, ez, aurten merkeago dira, horregatik asko bildu duzuelako? Bai, pixat merkeago, eta jakin behar da, ez dugu orain Txinako merkatua, orduan prezioak jausten die, eta gero komplikatua da, Europa kotak eman ditu, eta kontrolatua da, eta ezin dugu hori depasatzen, dakit... Bai, ezin duzue, Europak agindutako muga hori baino gehiago arrantzatu, ezta? Bai, gehiago ezin da harrapatu. Eta orain berriz populaketa ari gira egiten. Eta orduan momentuko prezioa jautsi da, eta Angloar eta Ipar Frantzian harrapatzen dute asko gehiago. Zun non harrapatzen duzu, angula? Nik eskuz, baia batekin, eskuz, eta gero itxasontziekin badut bixare itxasazpian, eta motorekin pusatzen dut ura. Aturri baian harrapatzen duzu zuk, ezta? Bai. Eta lan hori bakarrik egiten duzu? Ez, gero hori bukatuta, utsailean, segitzen dut lanpardarekin, eta gero maiatzan izokina, salbai izokina egiten dut, eta gero itxasamuaraina, korakak, eta beraz, garaian garaikoa egiten duzu, baina zure itxasuntzian bakarrik joaten zara? Zu bakarrik? Bai, bakarrik. Legatz berri du izena zure itxasuntziak, ez? Zure, zara, txalupa... 6 metrokoa, aluminezkoa, eta motor horborekin. Ja, hemen irudietan ikusten ari gara. Prezioaz hitz egin dugunean, zuri zenbat pagatzen dizute asko galdetzea ezpada, angula kiloa? Neuria goitik gora bera da 250 eurotan. Ja, hori da, eta orduan beste guztia, 250 zuri ematen dizu. Eta orduan, bitarteko diru hori beste norbaiteke... Guk hori ematen gehituzte, baina gero ezakit nola egiten dute marrierak zenbat hartzen dute hori gainean. Eta Txinako merkatua bukatu dela esan duzu? Bai, momentuko. Ze gertatu da Txinako merkatuarekin? Gauza da Europa, Ipar Europan bada jende batzuk ez zuen nahi
Txina segitzen erosi Angula. Orduan eman dute indarrak hori gelditzeko. Eta gaur bada merkatu bat, baina ezin da Txinara saldu. Orduan momentuko ari gira lan egiten hortako berriz saltzeko Txinara. Txinak zergatik erosten ditu, Angulak? Arrozaletan dauden... Angiak egiteko. Bai. Angiak egiteko eta haiek leheno angiak saltzen zuten Ipar Europan. Eta Ipar Europan bada laborantza, angiaren laborantza. Eta pixkat konkurrentzia egiten zuen eta hortako galdetu dute dena hori blokatzea. Ugaitz, segula Angulak probatu aldituzu? Ba, inoiz ez. Garestegiak ez. Ja. Ez duzu segula Angularik probatu? Inoiz ez. Osa, nietzako urrun daude. Oso urrun geratzen zaizkizu? Bueno, orain dauka bizitza asko, baina... Ja, eta galesti, ez? Joe, zenba balio kiloak, edo 1 gramo edo. Guri berrogeita hamar, orain pixat berriz popularentzat pixkat gutiago, 200 eurotan. Baina iduriz 3 eurotan merkatuan posible da ukaitea, Donostin. Bai, 300. Kiloa, 300 euro. Basko jaitsi da, ez? 1.000 eurotan zegoen, bai. 1.000 eurotan. Bai, izan zen, bai. Bai, urte honetan. Ez, urte honetan ez, aurreko urte batzuetan. Krisia baino, lehen gutxi gora bera, 2007an. Jakin behar da, urte honetan sesoin hon bat da, baina ukan dugu urte txarrak eta gogorra, eta jende batzuk erraten dute ari gira aberatzen urte honetan. Eta ez da egia, urte honetan dirua egin dugu pixkat, baina azken urtean gogorra zen eta ekonomiak erabili dugu ongi bizitzeko. Zo, Olivier, hortik bizi zara? Bai. Tik bakarrik? Hori bakarrik. Arrantza bakarrik egiten dut. Arrantza konto egin. Arrantza, bai. Hori, gero lanpardak, izokina, amuarrainak. Alegia, urte guztian, baina Ibaian aritzen zarazu, Ibaiko arrantzalea zarazu. Itxasadarra. Itxasadarra, bai. Aturri Ibaian. Aberatsa da Aturri, eh? Bai. Gauza asko da hor. Bai. Konten gira, da ipardean, Ibai bakarrik nun duguna arrain guziak, guk erraten duguna anfiaren, da arrainak bizitzen dute itxasoan eta Ibaian, eta Europan ari gira, azkenak ari gira izokina harrapatzen. Orduan, konten gira, ari gira hori antolatzen, segitzeko eta espero dut erretreta hortan ukaitea. Bai, ja. Baina zu bezala gazte asko da, Ibaian arrantzan? 3 gira, nik 32 urte ditut eta gazteena badu 28 urte. Ja, eta zuk betidanik nahi izan zenuen arrantzalea izan? Bai, nik Ziburun bizitzen naiz, Ziburukoa naiz, eta nire auzoan denak arrantzalea die. Orduan, gaztetik, etorri nirekin itxasorat, eta horra hasi dut, eta... Eta kontent zira? Bai, kontent naiz, bai. Espero dut segitzea horra. Eta hor segitzea, baina erretreta hartzeko oraindik urte asko geratzen zaizkizu, eh? Bai, eta Europarekin ez da erresa. Ez da erreza zergatik, muga asko jartzen ditulako? Bai, muga asko ematen du. Ja, baina batzuetan esaten da, mugak ere jarri behar zaizkizuela, ze bestela dena harrapatzen duzuela. Bai, hori erraten dute, baina jakin behar da ere bada ingurumena. Gaur egun ur kalitatea, gero jakin behar da Angulak ongi bizitzeko behar dute ingurumena guk erraten duguna bustita, leku bustita, gero badugu barraj, ezakit nola erraten da, elektrizitatea egiteko ematen dute mugak. Eta hori Angula ezin du pasatu, orduan ezin du dena kolodosinatu.
Orduan, bon, ez da guk bakarrik responsable. Bai, responsabilidadea edo ardura, ez? Denon zerbait da, ez? Ez. Ez, angulak nola gustatzen zaizkik, Pako? Nola, platerian. Platerean, baina nola egin da edo. Ez dakit, behin bakarrik probatu probatu ditut. Eta ja urte asko pasa dira, eta ahaztu zait zer Ze zapore gusto duten, ze zapore duten, eta hori dena. Zabaltza? Bai, Angulak nola gustatzen? nik azolan. Kazuelan. Ega gozartzen delako. Zu prestatzen dituzu angulak? Bai, Bai, nola prestatzen dituzu? nik batxuriarekin, pimenta, eta eseatu dut ere, ez da, noraiten da, xalot guk erraten dugu. Bai, tipula mota bat. Tipula, baina tipula pixkat luzea. Xalota, bai. Horrekin hasi dut eta ona da, bai, pixkat asukrea da. Ja, gusto beste zapore bat ematen dio. Eta angula beltza ala zuria? Nik zuria. Zuria. Berdin zait hori. Nik, badakit hemen gustatzen zaie beltza ukeitea, baina nik... Beltza zer da, egosia, ez? Ez, beltza da... Ez baitakin nik honetaz. Zahartzen du pixkat biberoan. Aha, ja. Eta txuria da arrantza eta gero igosita. Arrantzatu berria, ez da? Galdera bat, beira, ni txikitan, antzolan nire tio Miguelek hartzen zituen angulak deban. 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 Antzolan angulak. Deban juten zan, eta hartzen zituen, pilo batzuk. Eta hiltzen zituen tabakoakin. Hora hiltzen dira? Batzuk hora egiten dute, nik ospiarekin egiten dut. Tabakoakin, hiltzen zuen eta... Zuk zerkin barkatu ospinarekin? Ospinarekin, bai. Hiltzat ematen du gustu bat, on gustu bat. Baina segitzen da, batzuk tabarekin egiten dut. Gulak ez, gulak. Gulak ez du balio, Probatu zituen bakarra maionetan ni naiz. Nik behin probatu ditut. Orduan, gombidatu, Oso aspaldi. Gombidatu. Merke da, bakarrik ni... Bai, egia esan gure soldatarekin ez da inolako arazorik. Ze noiz behar dituzun angulak esan eta antolatuko dugu. Ugaiz, probatu nahi dituzu, ala? Bai, klaro. Bai, noski. Aukeratzen nuen hemen, alamendi egon balitzere apusuan egoteko, Esate dute zer? Batzuk eraten dute, ez dugu ikusten diferentzia gula eta angula artean, baina ez da berdin, angula arrain bat da eta sentitzen da. Segituan sentitzen da, ez da? Egune batean, batzuk ekarri beharko dizkiduzu probatzeko. Bai. Orain orduan, zu seietan zure legatzberri txalupa hartu, eta ze oren arte hariko zara lanean? Ez dakit sobera, marea gora da uste dut emeretzitan, arrasateko zazpietan, bai. Normalki amarrak arte, eta berriz joango naiz bihar goizean irutan. Wow! Beraz, beti gabaz ibiltzen zarete, ilupetan edo gehienetan. Gau ez lan egiten duzu beti? Bai, beti gauaz. Angula guk aturin beti gauaz. Gauaz. Guk da ibai bat badugu ura argia, batzutan baldin bada hori asko badugu ura zikina, baina askotan argia, eta bakarrik gauaz harrapatzen dugu. Iluna behar da, orduan. Bai. Angulak zu ikus ez zaitzan. Ez. Da horregatik. Gero, baldin baduzu biskat ilargia dola, sakonean pasatzen du. Iluna badugu, denbora iluna baldin badugu, uraren azarean pasatzen da. Ja, baina gaur gauen hotza izango da, ez? Hotza, baina okan dugu euria pila bat goizuntan eta atzo, eta bada kurrinka ari da etortzen. Beraz, espero duzu gaur angula asko biltzea, ez da? Naiz hotza izan. Bai, hotza, baldin bada hain pixkat ez du fitxik egiten. Gero, hotzak handiak egiten badu ur garbi edo argirekin, hor... Baina lan gogorra izango da, ez? Gau ez lan egin behar da, gaur sekulako hotza egingo du, egunero. Egunero, hotza edo beroa, nekatuta edo forman, beti eranean. Hori duzuzu gustoko. Olivia Azare, bene-benetan eskerrik asko, gaur bisita egiteagatik eta suerte gaur gaudean. Eskerrik asko.